Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa hemen Euskal Herria irratian. Aste kulturgintzaren zabalkundia eginez Eusko ikaskuntzarekin batera. Literaturaren bidea hartuko dugu oraingo honetan lan bat atera berria, zer barkaturik ez, egilea Alberto Ladron Arana. Literatura genero berezia da, suspensiarena edo genero beltza, izan ere hor egileak informazioa eman beharrean, egiten du horren kudeaketa zuhurra, alegia, isiltzia oso garrantzizko bihurtzen da, kolkoan gordetzia, behar baino gehiago ez hitz egitea. Horregatik gertatzen da literatura molde honen egilearekin hizketan aritzia, xelebre xamarra bihurtzia, ezin baita askorik esan, horrek ondatu eginen luke bere literatur produktuaren emaitza. Informazioa gorde, dosifikatu neurriz neurrian erabili, eta hori bera gertatzen zaigu tituluarekin, zer barkaturik ez. Indarra badu titulo gisa, iradoki ere egiten du, intriga sortzen, zer ote da baina, askorik ez digu esaten ez erakusten. Zer jakin dezakegu novela honi buruz, zer barkaturik ez. Irakurleak aldez aurretik jakin beharko lukena. Horixe, egin behar dugu solasian hasita Alberto Ladron Aranarekin. Suspensean, bere biziko garantzia duten elementu batzuk badira, baina genero bera, genero beltza, suspensea, ze ote da zer barkaturik ez izenekoa, Alberto Ladron Arana. Beltza baino gehiago, erranen nuke, suspensezko novela bat dela hau. Suspentzia baita nire ustez, novelaren osagai nagusia, nagusietako bat. Nahiko garbi nuen, hasieratik harrapatu egin nahi nuela irakurlea, eta horrela, katigaturik eraman nahi nuela novelaren azken horri alderaino bertaraino. Beraz, suspentzia da, nire ustez, suspentzezko novela da. Suspentzea, ez dakit, hitzaren etimologia berak azalduko du. Soluzioa suspenzituta gelditzen da edo eta esperoan bukatu arte, hori da, ez dakit, horren enez pensatzen suspentziak hori esan oten nahi duen. Ez dakit nodi daktorren hitza, baina nahiko ongi adierazten du, teknika edo sentipen hori. Claro, ez dakigu nor den erruduna, adibidez, ezeren errua izateko motibori baldin badago. Claro, genero beltzeko novela gile bezala, pista gutxi, emateko plantan eta moduan zaderako. Jakina, motonetako nobeletan, informazioaren erabilpena da nagusi. Informazioaren dosifikazioaren bidez, sortzen duzu efektu hori, suspentsaren efektua. Zerbait eman, zerbait ezkutatu, edo pista faltsu bat eman, edalakoak... Eman ditzagun beraz pista batzuk, esate baterako. Geografia, hemen gertaerak gertaleku bat behar dute, zer da, gure realidadea, gure Nafarroa, esate baterako, eskualde jakin bat, zer? Novelen argumentoaren zatirik handiena, hemen Nafarroan, eta gaur egungo Nafarroan gertatzen da, baina gero, ikerketak nolabait eramaten ditu pertsonaiak Europako beste hainbat tokitara. Alemaniara, Frantziara, Mediterraneo aldera, Andaluziara, hainbat tokitara. Toki diferentetara, eta behar bada, orain baino lehenagoko beste garai liskartzu batzutara, behar bada. Beti bezala, edo hoi bezala nire nobeletan, misterioak zerikusia, nola baiteko zerikusia du, Nafarroaren iragan hurbilarekin, nola baitarrateko. Eta Europako gerrarekin ere bai, igual. Segurazki bai, baina ezin gauzan dirik edan. Zerbait jakitararik gara, Nafarroaren iragana,
Europako beste parajeak eta olakoak. Ia, probatu dezagun orduan galdetzen. Personajeak. Bueno, personaje nagusi badago, protagonista bat, eta hori presentatu behar duzu. Bai, novelaren protagonistak Mikel Izu du izena, Nafarra da, Iruñekoa. 30 bueltan dago edo. Eta, bueno, nolabait errateko ez dago bere bizitzako momenturik gozoenean. Emazteak bertan bera utzi du, bajan dago, depresioa jota. Eta, bueno, gauzak ere gehiago okertzeko, bere anaia, polizia bere anaiaren atzetik dabil. Hor bastan aldera hainbat txarkeria egin dituelako. Eta, hoize, horrazten da misteria, zen azken batean, bere anaia desagerturik dago, eta harengandik agertu den zera. Arrasto bakarra, moztutako atz bat besterik ez da, eta ordan, hor hasten dira Mikelen komeriak eta sufrimenduak. Ari horretatik tiraka. Baina izenarekin, Mikel Izu, ez da ezagun egiten zaigu, politika gintzen, ez da gilen planoan, edo bigarrenean, bada izenkideren bat, baina ez dut uste zuk horren antza aurkitzen diozunik, edo igual bai. Ba ez, nintzen politikari pensatzen ari hor personaia den izena asmatu nuenean. Eta, alde batetik, Izu eta beldurraren arteko harremana bilatu nahi nuen. Eta bestetik, laburra zelako, eta idazterakoan, asko zero erosoagoa zen, garaiko txea idaztea baino. Hamaika, egazen bat aldiz, errepikatzen denen historian zehar Mikel Izu, eta eufonikoa eta praktikoa, funtzionala. Bai. Dena den, personaje hau noski berria da, zure aurreko nobeletan ez da agertu. Baina, badakiuna aurreko lanen batean ageri den personaje bat orain berriz agertzen dela. Hau interesgarri egiten zaigu, zer aurkitu duzu ja perfil definituko, uste dute polizia dela. Bai, Armentia da, Armentia inspektorea da, foruzaina. Txapel gorria? Txapelik gabe dabil, ja paisanoz jantzita edo. Personaia hori ahaztuen mendekoa novelan agertzen zen. Eta, interesgarri ditu zitzaidan, batez ere, nolabaiteko keinu bat zen novelaren irakurlei zuzenduta. Izan ere, zure bosgarren novela izanik, toki eta momentu diferentetan eta baina, ez da, pentsatzen hasi diteke ez, personaje bat, ez dut esaten batzuk egiten dute sortu, definitu, personaje bat, eta gero hori bihurtu, beren intrigen ardatz, bide horretatik, topatu diozu, antza, Armentionek, luke perfila, ez dakit, personaje fikziozko, zehaztapeneko ezaugarriak dituen baten bila joateko edo zer? Ez dakit noizbait Armentian noveletako baten protagonisti izango ote den, ezta? Oraingoz behintzat ez da pasatu bigarren mailako pertsonaia bat izatetik. Novela honetan agian paper handiagoa du Aston mendekoan baino. Baina oraingoz behintzat ez diote halako garrantzirik eman. Eta, bere personalidadea, bere nortasuna, habilidadeak baditu, trebetasunak, foruzain horrek. Bai, ezakit trebetasuna den bere ezaugarririk nabarmenena, ezta? Baina eranen nuke, agian persistentzia dela, idi baten moduan egiten du aurrera bere zera, ikerketan, ezta? Alberto Ladron Aranarekin ari gara hemen zer barkaturik ez, atera berri den bere novelaren inguruan. Ezin dena esan, gehiena gordeta utzi behar da, jakin dugu zerbait, nuntzu gertatzen den, ze garaietan, personajeak, protagonista eta bestelakoak ere hor nolakoak diren. Baina novela honetan, garrantzia handia duena noski, suspensearen generoko guztietan bezala, bada teknikak eta horren barrenean bukaera, amaiera, indartsua izatea eta gainera guztiak eramatea
bukaera indartsu horretara. Nolako bukaera du honako novela honek? Zer egin nahi nuen? Halako sorpresa bat amaieran eman, baina desberdina. Aurreko nobeletakoen aldean apur bat desberdina. Eta badago, hortaz, badago amaiera potente bat. Potente ezakit, baina beti halako sorpresa txiki bat, halako keinu txiki bat egin nahi dute amaiera aldean, batez nik irakurle bezala, nik izugarri eskertzen ditudalako, halako keinuak, halako historiak. Horrek erakusten du ezakite idazleak bazekiela novela nola bukatu, ezta? Batzutan ematen du amaierak indarra galtzen dutela eta idazleak etzekiela nola amaitu novela hori, eta bueno, halako amaiera irekia utzi duela, eta ez dakit, nik oso gustokoa dut nire novelen amaieran nahiko definituak izatea. Behar da zure, ez dakit, arkitektura, ez da, egiturak eta prozesua, hortik hasten da, bueno, bersolariek ere egiten dute, azkeneko puntua eukilen da bizi, azken kolpe hori eta ordura artekoa beranduago egin. Zu, bukaera zehaztetik hasten zara? Ez, hasieratik ez. Normalean, ideia orokor batekin hasten zara, baina gero bai, novela garatu dela, hasten zara pentsatzen nola amaitu behar duzun. Eta orduan ja, argumentuaren ariak amaiera horretara zuzendu behar dituzu. Eta, bueno, beste komponente bat. Ironia, humorea, nik uste aurrekotan bentsat dosi batzuk badaudela, eta gero, noski, egungo gizartari begiratzen zaioenan ere, pues ez dakit, egur pixkat emateko gogoa, kritikaren bat, edo halakoak ere izaten dira, ez? Bai, eta nire ustez, novela honetan hori nabarmenagoa da besteetan baino. Batez ere, protagonistak, Mikel Izu, halako ahots edo begirada kritiko bat da, bere inguruan gertatzen denaren gainean. Alde batetik berak pentsatzen du, ez dakit, ospindurik dagoela, edo ez duela besteek bezala pentsatzen, edo ez dakit, inadaptatu bat dela, edo alako zerbait. Baina bestetik, inguruan, hainbat, gustoko ez dituen hainbat gauza ikusten ditu, eta hor novelan, batzutan zeharka, beste batzutan zuzenean, azaltzen dira gauzari guztiak, baina ez modu zakar batean, edo modu, ez dakite, triste batean, nik enuen alakorik egin, nik enuen novela triste bat egin nahi. Eta orduan, Mikelek alako ironia bat, batzutan, nahiko ironia mingotza batzutan, baina ironia azken batean, eta humorea batzutan erabiltzen du, inguruak bidaltzen dizkion erasoetatik nolabait babesteko. Alberto Ladron Aranarekin ari gara, eta esan diteke autore arrakastatsua dela, baina ez merezi bezain ezaguna. Aurrez eginak dituen lanak bizirik daude, liburu dendetan mugimendua izaten dute, saltzen dira, jendearen interesa pizten jarraitzen dute. Horla gertatzen da, xake materekin, edo eguzki beltzaren sekretuarekin, arotzaren eskuak izena hartutakoarekin, edo ahaztuen mendekoa gorain arte azkenatzenarekin. Gertatzen dena, gainera gauza kuriosoa da, euskaraz ari diren autoretan, gisa honetako generoan ari direnak ez direla asko. Bat edo beste, eta, segurazki, gero eta gehiago izango dira, ezta? Azken batean, beste literaturetan, polizia novela, suspentsezko novela, nagusi izaten da generoen artean, ezta? Eta, segurazki, euskal literatura normal duala, genero horretan gero eta landuago izanen da, hori dudarik gabe. Baina merkatua izan badago, zen zure lanak, esan dugu tituloak orain artekoan,
edizio bat eta beste bat, eta askotxoa, ez da, zabaltzen ari dira oraindik ere. Ez dakit, hasierako ere, xakemate edo ja hori bukatu zaio bere. Ez, xakematek nire harridurarako, baina jarraitzen du, zera, nahiko ongi saltzen, ez dakite, aurten 7. edizio atera zen, eta bueno, ja nahiko, eta jarraitzen du, bai, urtetik urtera, inolako publizitaterik gabe, eta bai. Osea, bere bidea egiten ari da, ja, zenbat, 10 urte badira atera zen nula. Ba, ez dakit, 2001 edo atera zen, ez dakit, ja, baina, bai, gutxi gora bera, bai, 10 urte dira, eta, bueno, nahiko ongi ari da saltzen. Gero etorri zena hor eguzki, beltzaren sekretua, eta hor naziak, eta ez dakit sektakoak, eta hori ere mugitzen da, edo hori pixkatik ezertzen, literatura juvenilago edo holako zerbait? Bai, fantasiaren munduan eginen alako inkursio bat izan zen ura, ez da, bueno, novela historikoa eta fantasiakoaren arteko nasketa bat izan zen, eta segurazki ura izan zen, arrakasta txikiena izan zuen liburua, eta nik beti errua egozten dio liburaren tamainari. Bai, gizenegi egin zen. Bai, ja 400 bat horri alde zituen, eta horrek nolabait beldurtu egin zituela. Orduan horri ere, bota diozu, zenbat da, hola, jende korrienteak, irakurle arruntak, zenbateko novelak nahi izaten ditu. 200 ingurukoak gutxiago. Ba, espero dut ez, nire azken novelak 300 bat edo dituelako. Baina idazleon artean nahiko garbi dugu hori, novela euskal idazleon artean, novela lodiak ez direla saltzen, hori denek erragonen dizute hori. Bueno, Arotzaren eskuak, etorri zen gero, ja aurrekoak ere, baina arkitektura bat oso landu, oso egituraketa, landua, desplazamendua, joan detorriak, etorri, hori ere mugitzen ari da horrendik ere, bizirik dagoena? Bai, hori da, biziena nire ustez, 11. edizioan da bil hori, eta horrek nahi du, ezakit, 10 irakurletik gora irakurri dutela novela hori, 10.000. Ezaten ari zara, ja, Bernardo Txagak baino gehiago saltzen duzula. Ez dut uste. Nahi nuke, baina ez. Bueno, ahaztuen mendekoa, berri xamarra da, ez esango dugu, orain datorkigun berri honek aurrekoaren, ez dakit, zenbaterainoko antza edo paralelismoa edo eduki dezake, edo arras diferentea da, lengua gustatuko zaie honako hau, berri hau? Alde batetik, generoa, eta nire estiloa hor daude, ez da, hor behintzat, ahaztuen mendekoa eta Arrotzaren eskuak gustokoa izan zuten irakurlek, segurazki gogokoa izan duten novela hau ere. Bestetik, niretzat nahiko erraza izango zen, eta oso tentagarria ere, izango zen, novela horien arrakasta ikusita, harien, ezakite, kopia bat edo klon bat egitea, ez da? Besterik gabe, eta... Baina, zerbait ezberdina egin nahi nuen, eta, irakurleak eran barko dute zenbaterainoko aldeak dauden, edo antzak. Eta, gero betiko estiloa, esaldi motza, aizkorak adamoztuta, tak, esaldi motza, ez, hori beti bizitasuna, ritmoa, kapituluak ere motzak. Kapituluak berdin zaizkiete nola gelditzen diren, baina estiloa bai. Batzuk erraten dute, ezakite, ez dagoela zenbait idazleren liburak irakurtzerik, ez da, eta batez ere institutetara eta joaten zarenean erraten dizute, ez da, eta zu, zergatik idazten duzu horren modu sinplean, Euskaldun berria zarelako? Lan handien ematen didana, estiloa aldetik, nahi du, esaldi simpleak eta estilo simple hori, eta elkarrizketa bizi horiek egitea. Alberto Ladron Arana, zer barkaturik ez? Elkar etxeak argitara eman du honako elaberri hau.
Eta hemen ezagutu dugu, kulturarloan, Euskal Herria Irratian, eusko ikaskuntzarekin batera kultur zabalkunderako egiten dugun saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.